bigarren bide honetan, bigarren ebaluazioko lehenengo azterketaren bigarren zatia, hau da, zenbaki konplexuen zatia, ebatzeko dugu. Vale? 4 ariketa ziren, lehenengoan 3 zenbaki emonda modu ezberdinetan, kalkulu batzuk egin behar. Bosgarrenean, binomikoan emondako zenbaki batzuk gehi iber 3 eta 3az egindako erageta luze bat egin. Hemen, kalkulatu behar zen, biderkaketa zenbaki reala edo zenbaki irudikari purua izateko, eta gero, C multzoan ebazteko bigarren mailako ekuazio bat. Lehenengo ariketan, emondako bi zenbakiak, hau da hau, -1 biren gehi erro 3 bi i eta erro 2 315 graduko zenbakiak, hau polarrera pasa behar zen, eta beste hau binomikora. Gero agertzen zen, 3. bat, esan egin behar ezebez, baina egin dut pasa polarrera gero, urrengo ariketa batean, polarrean idatzita egon beharko zalako. Zeran pasatzen da binomikotik polarrera? Zenbakiaren modulua, hau da, distantzia hau, eta argumentua, hau da, angelua hau, kalkulatu behar dugu. Modulua, Pitagorasen bitartez, errokarratu, hau berbi, gehi, beste hau berbi. Hori kalkulatuz, bat laurden, gehi 3 laurden, lau laurden, barruan, beraz, erro bat. Eta, tangentea, angeloren tangentea, izango da, hau, zati hau. Eta garratzen da, minus erro 3. Eta minus erroen balioa, alfa, da 120 gradu. Zip tangente erabiliz. Eta ikusita nun dagoen kokatu da, zenbakia bigarren kuadrantean dago. Gogoratu hori. Bigarren kuadranteko angelu bat izan behar dela. Bigarren ariketan, bigarren zenbakia, polarrean emondakoa binomikora pasa behar zen. Binomikora pasateko nahiko horreza da, hau da, jartzen dugu modulua, hau da, erro 2, eta gero bider parentartean, kosinu 315 gehi i sinu 315. Bi hauek kalkulatuz, bietan erro 2 zati 2, eta hemen minus erro 2 zati 2 emoten dau, eta orduan, eragetak eginez, erro 2 bider erro 2 zati 2 bat, eta erro 2 bider erro 2 zati 2 bat, minus bat. Beraz, bat ken i geratzen da. Eta lehen esan dutena, hirugarren zenbakia minus 7, hau alde honetan jausten da, eta beraz, da modulua izango da 7, distantzia, eta angelua, izango zen 180. Behin egin da hau, eskatzen da hau, bigarren B atalean, Z azpi bat eta Z azpi biren konjokatuen batuketa egitea. Konjokatuak gogoratu dela binomikoan zati irudikariari ikurra aldatzea. Horren da, minus bat biren ken erro 3 biren i, gehi bat gehi i kasunetan. Zati irudikariak alde batetik eta zati realak bestetik batuz, geratzen da hau. Gogoratu, hemen, ezin dela egin batuketa edo simplifikatu hau, hau da erro bat, errorik ez daukon zenbaki bat, eta hemen kenketa hau ezin dugu egin. Beraz, izten dugu lanik. Hirugarren ariketan, hirugarren atalean, biderkaketa eta zatiketa, eta holako erageta bat egin behar zen. Batuketak eta kenketak agertzen ez direnean, hau da, bakarri badao zatiketak, biderkaketak eta erroketak, zenbaki konplexuen artean errezago egiten dira zenbakiak badauz era polarrean. Beraz, erabiliko ditugu, holan jaitzetako zenbakiak da, bat 120, Z bat izan dalako, Z3 zazpi 180, eta Z2 era polarrean emondagon denez, erro 2 315. Zeran egiten dira erageta hauek? Moduluen artean, hemen agertzen den erageta egiten da, hau da, bat berriru, bider zazpi, zati erro 2 berbi. Bat berriru bat, bider zazpi zazpi, eta erro 2 berbi bidenez, zazpi biren geratzen da. Hori izango da, zenbaki honen modulua. Eta argumentua,
angelua da, hiru aldiz hau, gehi 180, ken 2 aldiz hau. Vale? Goikoak batuz eta bekoak kenduz. Orduan, 3 bider 120 gehi 180 ken 2 aldiz hau, angelu hau kalkulatu, vale? Eta gero 0 eta 360 artean kokatu. Negatibo moten badau, gehi 360 egin, edo 360 baino gehiago emoten badau, ken 360 eginez. Eta emoten dau 270. Vale? Bai, ez? Hemen dau 630, hemen ez da llegatzen, beraz negatibo geratzen da. Negatibo geratzen denez, gehi 360 eginez, emoten dau 270. Vale? Eta amaitzeko, eskatzen dau lehenengo zenbakiaren errokua kalkulatzea. Gogoratu, zenbaki konplexuen erroketa egiterakoan, errotzaile beste soluzio egongo dira. Vale? Kalkulatzerakoan, polarrean eginda, hiru emaitzen modulua izango da modularen erroa, kasuetan, hiru erro bat dalako, ipintzen dugu hemen bat, eta gero argumentua, izango da, lehenengo izango da, hemen dagoen argumentua zati 3, eta gehi 360 zati 3 eginez, hau da, gehi 120 jun batzen. Vale, da, 40 120 batu, beste 120 batu, eta geratzen dira 3 hauek. Vale? Eta gero grafiko egin beharko zen. Bueno, bateko luzera daukaten marra batzuk ipini, eta angelo izan da 40, 180 eta 280. Pakatu, 160 hemen, eta 280. Vale? Etolanik lehenengo ariketa amaituta. Bigarren ariketan egin behar zen eraiketa hau. Bueno, lehenengo, egin duten izan da, I ber 63, kalkulatzea. Horretarako, berretzailea zati 4 egiten dugu, launak errepikatzen dira, eta moten dago 15 zatidura, eta 3 da ondarra. Beraz, I ber 63 eta I ber 3 berdina dira. Eta I ber 3 minus I denez, amenen honen ordez, ken minus I ipini dugu. Eta horren ja, hasi bigara gauzak egiten. Biderkaura berezi hemen, eta horren dakoagu, lehenengoaren karratua 9, bigarrena karratua, ken 2 aldiz lehenengo bigarrena. Gehi I eta eindot biderketa hau. Bat bider minus bi, bat bider 3I, minus I bider minus bi, eta minus I bider 3I. Eta geratzen da, minus bi gehi 3I gehi bi, ken 3I ber bi. I ber bi minus bat denez, ken 3 bider minus bat da gehi 3, eta gehi 3 gehi bi bat hemen. Vale? Hemen, bi I ber bi, da bi ber bi eta I ber bi, hau da, lau. I ber bi minus bat, bera minus lau. Beratziken lau, ken ama bi bider hau. Beratziken lau, bost da, eta gero I bider bat eta I bider bosti, I eta bosti ber bi. Bosti ber bi minus bat denez I ber bi, minus bost geratzen da. Vale? Minus bost gehi bost desagertzen da, eta horren geratzen dira minus 11 I. Vale? Hau da, bi hauek kenduta geratzen dana, bai? Minus 11 I zati minus bat gehi bi. Zatiketa hau egiten da bidertuz goian eta behian konjugatuarekin. Honen konjugatua denez, iaren zati irudikariari ikurra aldatzea, minus bi, bietan ipinita bidertzen, biderkaketa goiko biderketa egiten dugu, 11 I gehi 22 I ber bi, eta behian, biderkagora berezia denez, da lehenengoaren karratua, ken bigarren karratua. Bigarren barruan I dagoenez, berbi iterakoan minus bat geratzen da, beraz hemen minus lau izango zen hau, kanpoko minusaz gehi lau. Beraz bat gehi lau, bost. Etoran amaitzen da ariketa. Seigarren ariketan, eskatzen ziguten kalkulatzea A atalean, haren balioa, hemengo biderkaketa hau, zenbaki erreal bat izateko. Eta bigarren B atalean, zenbaki biderketa hori izateko zenbaki irudikari purua. Zenbaki erreala izateko,
zati irudikaria 0 izan behar da. Beraz, biderkaketa egin ondoren, bai, bi bider iru, bi bider minus lau i, hau bider hau eta hau bider hau, elkartzen ditugu zati errealak, hau da, 6 gehi 12 hemen, eta gehi behatzia ken 8 bider i. Orduan, zenbaki hau erreala izateko behatzia ken 8 izan behar da 0. Planteatzen dugu hori eta a 8 behatziren. Eta zenbaki irudikari puru izateko 0 izan behar da zati erreala. Beraz, 6 gehi 12 berdin 0, a berdin, minus 6 pasa eta zati 12 minus bat biren. Eta amaitzeko azkenengoa. Azkenengo zenbaki, azkenengo ariketan, eskatzen digute ebastea z multzoan bigarren mailako ekuazio hau. Hori eskatzen denean ziur erro barruko zenbakia negatibo izango dela, Ze bestela ez da zenbaki konplexurik, zenbaki erreala konplexua dira bai, baina ez zen agertuko i. Vale? Orduan, dan alde batera pasatuz, formula ondo aplikatuz, geratzen da minus bi plus minus erro minus lau zati bi. Erro minus lau, hemen ez dago eginda da, erro lau bider erro minus bat i da. Eta erro lau bidenez daukagu minus bi plus minus bi i zati bi. Claro, minus bi plus minus bi i zati bi, zati bi biak eratzen da minus bat plus minus i. Vale? Eta egiteko zuzen hon dago. Bai ez, hemen, erro minus lau da erro lau bider i. Bai? Eta erro lau bi da. Beraz, minus bi plus minus bi i, zati bi egiterakoan, bi guztiak simplifikatzen dira eta eratzen da minus bat plus minus i. Vale? Eta egin behar zana zer, hau marrastea. Ez da polarrean ere imon behar ziren, polarrera pasa behar badira, betiko, binomikotik polarrera pasateko, modulua kalkulatzen dugu Pitagorasen bitartez, hau berbi gehi hau berbi, koefizientea, ez i, bat berbi, beraz, bat berbi gehi bat berbi, bi, erro bi, eta angelua izango da b zati a, izango da angeloren tangentea. Tangente alfa izango da ba zati minus bat. Beraz, alfa, jakinda hau, hauze, dagoela bigarren kuadrantean, egun da 35 gradukoa. Beraz, zenbaki polarrean, erro bi 135 gradu. Beti, komeni da eukitzea kokatuta zenbaki hau eta bestea, behar den lekuan, angeluaren kalkulua egin izateko ondo. Eta bigarrenean, minus bat ken i, koefizienteak dira minus bat eta minus bat, beraz, berbi dira bat biak, beraz, erro bi, eta hemen, b zati a, geratzen da minus bat zati minus bat, bat. Tangente bat, alda izan, edo 45, edo 225. Hirugarren kuadrantean dagonez, 225 izan behar da. Beraz, erro bi, 225. Eta honekin amaitu da azterketa.